da susmoa gauzak aldatzen, pixkanaka baldin badoaz ere, herri hau igez egiten ari zaigula eskuetatik. Herri honetan gero eta hipoteka handiagoak daudela. Herri honetan erabakiak gero eta gehiago kanpoan hartzen direla. Herri honetan hipoteka estrategikoak gero eta nabarmenagoak direla. Eta halako egoeratan, nazio helduetan, nazio aurreratuetan, eta zoritxarrez ere askotan patuak, ispiluan jarri, behartuta jarri dituen herriak, eta herriek erabakiak hartu behar dute. Erabaki ezberdinak hartu behar dituzte. Eta neretzat dakat, herri honek erabakiak hartu behar dituela urgentziarekin. Herri honek bere destinoa, bere patua, bere etorkizuna, bere burua eta bere buruaren jabe egin behar da. Eta nik uste dut hori dela egin behar den erreflexioa. Zeren eta korapiloa nolakoa den ez badakigu, korapiloa askatzen zaila egingo zaigu. Eta nik uste dut hori dela lehenik eta behin egin behar den planteamentua. Esaten dugu herri honetan diagnostikoa egin behar dela eta proposamenak egin behar direla. Eta datorren legealdian aukerak egongo dira. Bai, aukerak egongo dira. Ero aurre egiteko, ero atzera egiteko. Eta hori da Eusko Alderdi Jeltzaleak besteak beste argitu behar duena. Eta nik uste dut momentu hau heldu zaiola herri honi. Askotan tokatu zaio alakorik egitea, baina orain berriz ere heldu zaio hori egiteko ordua eta garaia. Zen eta bestela herri honetan hipoteka ekonomikoak gero eta pisuagoak izango dira, pisuidunak izango dira, gure gazteek exilio ekonomikoa ezagutuko dute, eta gure gazteek azkenean behartuta egongo dira etengabean hemendik ateratzera, bizitza bilatzera, salario eta soldata murritzekin eta eskasekin. Eta guz entzu horretan herri akordioak planteatzen ari gea. Gure ustez, herri honek herri akordio zabalak behar ditu. Herri honek bere destinoa, bere etorkizuna, bere eskuetan jaso behar du berriz ere. Eta horretarako, EH Bilduk planteamendu zehatz eta sendo bat egiten ari da. Guk herri akordioak planteatu egiten ditugu. Eta herri akordio zabalak, alor nazionalean, alor sozialean eta gatazkaren ondorioen inguruan.